Ba, bueno, amenator, Iñibicens, Euskal Kirolari kanal honetan euskeri sustatzeko lan politxo honetan, eta ezagutzen ez duzuena, amendakazu ez zuen arpidetza. Bueno, gaurko honetan, ariketa funtzionalak ingo, gore gorputza, zizelako tramankulu gabe, eta ikusiko zue, parke baten, zein etxin, zein lantoki, edo nun, amarramoz, minutu zuretako hartu, gain kirolapur bat. Bueno, eta gaur zuentzako prestatu duen entrenamentu funtzionaloetan, eko benara, iru puntotan salkatu. Lehenengo levela, bigarna eta hirugarna. Danok ingo, 10 bidar ariketa bakoitza, eta eko benara, lehenengoko levelak, iru buelta, edo iru ronda, bigarren levela izango zen, 5 ronda, eta gexea entrenatzen da benantzako, eta forma fisiko hori hobetzen nahi da benantzako, 7 ronda, beste batek iru etxin daren denpora barri. Ariketa guztionek etxeko punturik garrantzitsuenan edetako ez da ze forma fiziko dutasun, baizik eta gorputzan postura hori mantentziz da. Kore deitzen gako noneri, aldanik eta pertikaltasuna mantendu, eta hein aldozun teknika honenakin burutzi ariketa guztik. Ez bizkor, baizik eta pertikal hori mantentzen aldozun hobetuen egin teknikaz ariketa guztik. Hainkak, gure horpukoen biri, lerrokatute gure mokorrekin. Sorbaldakin baino gure mokorrekin apur bat itxitxe. Lehenengoko ariketan sartzen duguna da, ardatzetik kanpora hainka batekin urtetizta eta gaina atzera. Eta bihatzoten ara, aparte behiko trena landu hainkak eta ekilibrio puntu horrekin jokatzen zuzta, indarra eta ekilibri iso horrekin. Horren etxen duguna, hainki bota atzera, vertikaltasune mantentzen etorri bizara eta gero sartzen zuzunera, zure adominalak ibilitxe, belaun horrekin kolpe bat. Bigarren ariketan etxen duguna eseri aldi bat, etxotena apur bat zabalik. Zabaltzen dut horpuk, nire sorbaldan parera, gehi puntak zabaltzen dut. Zorreken motetzu aukeri, mokorrin, beraua bajateko aukeri. Hainkak itxitxo bada, zezin gara mazkurtu, vertikal hori mantentzen. Eta hemen sartzen dena, baiko arrezepsa, hainkako muskulu hori gandizena, vertikaltasun handi bateaz, gehi berriz hainka bat atzera. Horren etxot, indarreko ariketa bat, ekilibrio horrekin. Berriz voltatzena, indarreko ariketa bat, beti vertikala mantentzen, eta beste hainki atzera. Eta ariketa jungo ginen olan, bost da bost. Hainka batekin bost, bestekin bost. 10 guztire. Eta hirugarren ariketan etxotena, atzera indoten. Hankada hori, hengo duguena, lateral. Bat eskumara, gehi, ipurdixa saltzatako, lateral. Berriz etxotena. Bat albo batera, hankada, da, vertikal hori mantentzen, lateralidea da. Eta besti, goikotrena lantzen dugun horretan be, vertikal hori ez taldatzen. Ariketa guztietaz, vertikal hori lantzen. Ze pasaten da, honen gobena da, goixan da zen muskulukin lan du. Lehenengoko izango zen, kore hori gurutatzen, bai, izango zen, nire belaune eskoaz ikutzen, beste eskoaz kontrabiatzen, baina nire ardatza ezin deibili saltoka. Nik ardatza aldot aldatu, konpentsatu eta apurtxu bat, horreko hori mantendu, eta berriz golpe. Berriz konpentsatu dut eta berriz golpe. Bigarren ariketa horretan, gobena, vertikala mantentzen, eta push erako bultzako horrekin, ez? Daitzen jo, apur bat erditik eta ertzera. Eta antzenat lateralidadi, vertikala mantentzen dut, buelta berriz erdire, sekule esnat ezinfletan, beti gogo, laterala bilatu, push up, laterala bilatu, push up. Eta gero, norberan injarran arabera, bi aukerara espezinik etxeko, zedaunek ezin duen plantxa erara horretan. Orduan, belaunak apoiatzen dut da, pixu apur bat entzita gorputzai eta horrek emote ez daukeri etxeko. Hirugarren ariketa izango zena dips da beste bultza bat, baina da ariketa oso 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 motza eta giharra hau edo trizez aritzenan giharro nentzako oso efektibu. Lan oso oso erresa da, hain de erresa komplejo bihurtzen da. Orduan bihatu birau puntu hori izta. Ipur dixeon bire apur bat erdibidin, horpuk eta eskun bitxartin, ez eskun gainin, eta gero ezin dugu lan du haintakin. Baizik eta gorputz guztila birau, besun gainin eta trizezan flexinoi puntu hau bihatu ez da. Ez izatik mokorrak. Bueno, eta ikusten zuen moruen, amendagazuek gaurko ariketak, ikusten duzen moruen batzutik behikotrena lantzeko eta bestetik gerritik horako hori lantzeko. Bueno, eta beste barik, gaurko entranetu ikusi zue, ordakazue eta nontzako, entranetu funtzionala, tramankulu gabe eta beste barik, kirola eta euskera praktikatu, hau pasuek, ongi zan eta arpidetu.